Bueno, Maria Jesus, Legutioko Mintza laguneko taldea, txapelketa batera aurkeztu gara, eta horrezagaitik elkarrizketa hau egingo dizut. Mesedez, aurkeztu ezazu zure burua, adibidez izena, lanbidea, adina, nongoa zaren, eta abar. Bueno, bani naiz, Maria Jesus López de Vergara Berriozaba. Legution jaiotakua. Jaio nintzen, 1990 urtean. Así que daukote 75 urte orain. Eta bizi zenaz, beti herri honetan. Egonaz neguetan, baina kanpoan ikasten josten da zerozer, baina bestelan bizi beti hemen herrian bertan. Oso ondo. Bueno, a ber, bigarrena, nun eta noiz ikasi zenuen euskaraz hitz egiten? Euskaraz nire etxean, nire gurasoekin da nire nebarekin. Beti tengeban eta auzuen, nire amama bizi ziren daititean auzuan, eta auzokoekin, baina herrian baserrikuen naiz, eta orduen herrian ezin zan berba egin euskeraz, zegoen debekatuta nire denporan. Oso ondo, zure gaztearoan, zein zen herrian euskararen egoera? Ba, nire txikitan, gaztetan, esan dizutena, esan etxetik kanpora esan iten euskeraz, iten zan oso gutxi, ze hori zegoen debekatuta. Baina etxean iten genuen euskeraz. Beti etxean esaten ziguten gure amak, kanpoen ezin bada egin, alegauko da eguna, baina etxean beti inbida euskeraz. Oso ondo. Transizio garaian, zinegotzea izan zinen, esan digute. Zein ziren garaia hartan Euskal Herrian zeuden kezka politiko nagusia? Ba, bueno, hori zan, lerengoko lezinoek egin zerinien Franco hilda gero, ziren lerengoko hauteskundeak. Eta orduen ziren partiduak, ze partidu urteten hau bien, ez? Hemen Legution gehienak atara zuen PNV, gero PSOek, eta egon zan bat, zinegozi bat, de Unión de Centro Democrático. Hor denporan,